Gezurra. Umetan eta gaztetan gurasoi gezurrak esaten ikasi genuen modu berean ikasten dugu medikuari gezurrak esaten. Zeinek ez dio hemen gezurri medikuari izan? A ber? Ez esan ezetzik, ezen niko oinkaleko medikoa izan nintzen da. Badak izertan ari naizen, aloro gero, eh? Konsulta batean sartzen zaren inda galdetzen dizunean, zer moduz, dazuk, ondo, ba, gezurra. Medikoaren gana bazoaz ez haude ondo. Eta ez dut inor ezagutu, konsultan sartu eta galdetzen deuenien, zer moduz, jo, izorratutan nago, esaten duenik. Badakaz bat mundu guztiak egiten duena. Eta neupe bai ez, badira bost urte luze medikoaren ganaen aizela joan. Badakizue, esperientzia apur bat eta gero Googleen tekleatuz ba bizi iraun dut. Baina duela azte bi, hasi zitzaidan amene, haurtxo bat esan ez, errebizio txiki bat egin beharko zenuke ba. Errebizio txiki bat egin beharko zenuke ba. Eta ni badak jori gezurra dala. Errebiziak inoz ez dira txikiak izaten. Zehazten zara analizi batekin, da gero bai plaka, ekografia, mamografia, biakruziz bat bihurtzen da. Baina joan nintzen. Tak, tak. Sartu nintzen konsultan da medikoa nuen ezagutzen, aurrekoa jubilatu zelako. Medikoa pantailatxo eri begire. Ni medikoa eri begire. Ton, ton, ton. Bai, bai, bai. Tentzio airean. Dalako baten, eh? Ai, aspaldi analizirik ez duzula egin, eh? Irtetarakoan hartu txanda. Bueno, bale, bale. Ui, dame jartzen du azukrea altu xamarri izaten duzula, eh? Eta ni, bueno, bueno, altu, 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 aber, eh? Zeni dana integrala jaten dut, eh? Aztean irula bider lagunek ingeratzen da izgozaltzeko, eta nik kroasana jaten du beti. Zer? Horre, kriston azukre pilua duta. Aber, baina integrala da, eh? Ta gainontzeko egunetan zego saltzen duzu, eta ni neuri artean, jo, bakutik esan behakotzeze, bestela. Kafesnea sakarinarekin eta zazpizortzi gaieta. Ze, zazpizortzi gaieta, hori pila bada. Aber, gaietak integrala dira gero, eh? Eta sakarina da, eta esnea, gaingabetua. Ikusi behar zenuten medikoaren aurpegia. Da ni neuretzako ba eskerra bajutik esatziala, eta ez totziala esan nik askotan pakete osoa jaten dudala. Aber, tentzio hartuko dizut, askatu maukoak eta luzatu bezua. Da jartzen duzit, kriston presioa egiten duen brazalete bat hor bezuko zanak ere lehertu beharrean. Eta, klaro, zu isilik egon behar dezu. Da nik egiz esango zuen nire arnaz hartzi ba ez du itezan. Dalako baten presioa lazaitzen doienian, kentzen dute brazaletia eta... Ui, amalaute larok eta bost zer. Makrosumariako zenbaki bat da, ala zer. Aber, tentzioa zainu behar dezu, eh? Azteko janari guztia gazgabe eta kafea fuera. Aber, kafea sakarinarekin hartzen dudala. Horrek ez du zerra ikusirik tentzioarekin. Erretzen duzu? Ni txistu eiruntzi neuen estarria ondo garbitzeko eta nire abotzik argi zenarekin. Esan otzen, bueno, babai, baina badakizu lagunekin ardautxo bat errazio handa hori, ba, erretzaile soziala esaten dana naiz. Baina pandemia honekin egiz esango zut, ez dakit azkenengo zigarroa no zerre dudan be, eh? Da hor dureko, nire poltza mai gainean irekita eta zigarro paketea biztan. Ikusi behar zenuten medikoaren pokerra aurpegia. Da, esan zidan, emaitzen zain egon gabe, kolesterola zaintzen hasi behar dezu. Egunaro bost intxaur jan behar dituzu. Ondo entzun dut, bost intxaur bakarrik? Bueno, ba, azalda guzti jaten baditu, bakaz azetuko naz. Baina zurituta bost intxaur eta txakurren putza berdin, eh? Atzo egin nituen analizizak. Da datorren aztean emaitzen bila, joan behar dutea, segezur asmatzen dudan ordurako, eh? Aixue, eskerra medikuek oraindik
poligraforik ez duten pasatzen, ze bestela. Orain, honek esango diate, Loli ondo ez da, eta nik, bueno, egin jot, ba, bai, ondo, gezurra.